Naiz irratian, bigarren kafea. Egun honetan ongi etorri guztioi, bigarren kafera iraia iritsi da, azken egunera luzea izan da gero. Denetarik izan dugu, la vuelta txirrindularitza lasterketan Palestinaren aldeko manifestariek azinkazkora jarri zuten txapelketa. Zetak taldeak ilunbe 3 aldiz bete zuen mitoaroarekin. Etzakiten itzulera, Donostiako zinemaldia, Bernedoko udalekuetako gertakariengatik jarritako salaketak, Ayuso eta Pradalesen arteko liskarrak, bai, gauza asko gertatu dira irailean. Iraila izango zen, hitzak urtaro batetik bestera. Bidaltzen genituen, izen gabeko txurien antzera. Zerua ilun, soineko bentz, zuain ere. Nik zerotik hasi nahi nuen. Iraia, septiembre, Meri, Ruhan, izan ere gaur iraiako 30 itzultzaileen mundu eguna da 1981 geroztik, itzulpen gintzaren nazioarteko federazioak iraiaren 30ean ospatzen du egun hau. Lanbide horrek gero eta globalizatuagoa den mundu honetan duen balio izugarria nabarmentzeko. Begira, podcasten nazioarteko eguna ere bada, egun honen 11. urteurrena zehazki. Steve Lee Modern Life Network webgunearen sortzaileak sortu zuen egun hau 2014an. Guk podcast ugari egiten ditugu hemen, asteazkenero Gartxotun Sainek egiten duen doinuetatik haratago podcastaren atal bat estreinatzen dugu, Firfiran podcast erotikoa ere egin genuen, Pablo Zurutuzak Lubakian egin zuen etxebizitzaren auziari buruzkoa, Habana egin genuen aurreko denboraldian, Gerra Zibilan erbesteratutako euskalumen inguruan, eta gehiago. Jauna, oso larria da datorrena. Horrek salbatu behar ditugu. 1937ko aprilaren 30ean Wilfrid Robertsi zuzendua. Flash Walk, Hampstead, Londres. 7:04 gutxi. Hemengo egora ikusita Eusko Jaurlaritzak Londresi eskatzen dio baporezko barku bat bidali dezan. 4.000 haur eta hauek zainduko dituzten hainbat helduentzako lekua izango duena. Stop. Gustatuko litzaidake jakitea Ingalaterrak horrelako laguntza emango dien haur txikiak dituzten amei. Stop. Berehalako arriskua. Hemen Habana ontziko kapitaina. Ezin dugu itsasontzia portuan geldirik eduki. Frantziara bidaiatzeko agindua jaso dut. Ez naiz Bilbora itzuliko datorren asteazkenera arte. Aizue, azkeneko asteetan zinema zaritu gara etengabe eta uste dut literatura abandonatu egin dugula. Beraz, berreskuratu dezagun. Gaurko egunez jaio zen Juan Mari Irigoyen Aranberri euskal idazlea, Babilonia eta Lur bat haratago eleberri ezagunen egilea. Babilonia 1989an idatzi zuen, eleberria 19. mendeko Euskal Herrian girotuta dago eta Babilonia eta Moabe baserrietako bi familien arteko historia, maitasunak, haserreak eta gorabeherak belaunaldi kontatzen ditu. Eleberri honek urte hartako Euskadi literatura saria eta Espainiako kritika sariko euskarazko narratiba saria irabazi zituen. Eta Lur bat haratago euskeraz inoiz idatzi den eleberri mardunena da, 658 orrialderekin. Nafarroara garamatza egileak, familia handia dira, etxegoiendarrak urte luze zerbestean egonak gaztelako inbasioari aurre egiteagatik, baina egintari berriekin ostera adiskidetuak. Protagonista etxeko seme bigarrena da, Joanes, bi munduren artean sentitzen da etengabe. Arbasoen eroitasuna eta gurasoen pragmatismoa, zientziaren argia eta erlijioaren abaroa, tradizioaren babesa eta modernitatearen deia, lurra eta itsasoa, Europa eta Amerika. Nire histori jasi zan mundu honetan, oso gaztia izan talde bihar. Bixi modu barri batera urrunian.
2013ko urrian ordea osasun arazoak zirela eta erretiroa hartu zuen. Alboko esklerosi primarioa diagnostikatu zioten. Horrek bere jardunak gutxitzera behartu zuen, baina poesia lantzen segitu zuen. Horregatik, eutanasiaren aldeko aldarriak egin zituen hainbatetan. Olerki bat ere eskaini zion, letra txikiaz bada ere liburuan, 2002 urtean, Amodiozko gutuna. Azkenik, gaitzak okerrera eginda 2023ko maiatzaren 17an hiltzen Juan Mari Irigoyen. Printzesa urrun baten izena duzu eutanasia, baina nik hurbilago nahi zintuzket. Maite baitzaitut, eta ez baitut burutik baztertzen, zu neure egitea noizbait, edo ni zeure, hobeki. Zu, eutanasia, ene azken orduko esperantza. Zu, ene azken atxa. Zu, ene Buda erruki bera. Zu, ene balizko sufrimenduen aringarri. Zu, ene maitaleen maitale. Barkatu atrebentzia, urrengoan eutanasi deitzen badizut. Sufritu ote duen, hemen ez egotea, erabaki duen, leporaino, egote hori, ezin zaion leporatu, biziari ertzeri. Berezia ez nekien euskaz aspaldian. Elie Wiesel jatorriz errumaniarra zen eta frantsesez idazten zuen estatuatuar idazlea ere gaurko egunez jaio zen. Wieselen lanak haren bizitzako bi esperientziaren oihartzunak dira. Batetik, 16 urte zituela Auschwitz eta Buchenwald kontzentrazio esparruetan bizi izandako esperientzia, eta bestetik Sigeten bizi izandako fede jasidista. Nobel saridunetaz ari garela, duela 35 urte zendu zen Patrick White, idazle australiarra. 1973an literaturako Nobel saria eskuratu zuen eta horrez gain, arte australiarraren bildumagile handienetako bat izan zen. Eta beste idazle handi bat, Truman Capote. Capote gaurko egunez jaio zen, 1924an, eta bere ibilbidean zehar, eleberriak, historio laburrak eta antzez lanak sortu zituen. Haren lanik ezagunenak dira Breakfast at Tiffany's eta In Cold Blood eleberriak. Idazlearen lanetako asko eta ark berariaz moldatutako gidoiak ere zineman eta telebistan egokituak izan dira. Baina dena ez da literatura izango, gaurko egunez jaio zen Jean-Marie Lehn, kimikari frantziarra. Kimikako Nobel saria irabazi zuen 1987an, interakzio oso selektiboak ematen dituzten molekulen sintesia eta garapenagatik. Eta baita hurrengo urteko kimikako Nobel saria jaso zuen gizona, Johann Deissenhofer, alemaniar biokimikaria. Kimikako Nobel saria jaso zuen 88an Robert Haber eta Hartmut Michelekin batera, Rhodopseudomonas bidris bakterio fotosintesikoaren zentro fotokimikoa zehazteagatik. Zientzialarion aurkikuntzari esker, zentro fotokimiko horretan fotosintesiaren lehen erreakzioak azter daitezke. Maren abeslari bilbotarraren abesti hau entzuteko aitzakia ematen diguna. Pues ya no puedes. No tengo la costumbre de quedarme. Soy más de fotosíntesis y viajes. Bueno, baina aipatutako aurkikuntza horiek guztiak asko zubeto azalduko lizkiguke Izortze Santinek, eta gaur gurean izango dugu gure zientzialari gogokoena. Gaurkoan Trump, adimen artifiziala eta musika denetarik landuko dugu biologian doktorea eta Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlaria den Santinekin. Azken egunak dituen Gorbeiako marrualdiari buruz ere hitz egingo dugu, Arabako Parke Naturaletako teknikari den Auxi Angulorekin. Eta musika zerariko gara gehiago, genero bakar bat aukeratu beharko bagenu gure bizitzan zehar soilik horixe entzuteko, ze aukeratuko nuke? Eta zuk?
Hoiek eta kontu gehiago, kafe katilukada baten truke. Merke? Horrek gogorarazten dit, hirugarren kafea hartzeko dudala. Segi. Karreko dizut. Entzuleok iraiak 30 ditu gaur eta asteartea da ongitorri guztioi bigarren kafera. Naiz, irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Orbe gozo egunon. Baita zuri ere. Zuekin dagoeneko hemen behar luketen Imanol González Gurrutxaga, eta Eneko Iturbe, hemen ze fundamentu Julen. Fundamentu iskaxa. Antxe, Imanol portatiarekin ikusten dut, orain ere... Atzo Sami leguna eta... Orain ere lanarizkin egiten da dira. Orain ere bai. Espaldian ez du golpean dirijo. Aurkeztuko nizuek entzulego Juri Zeizarandia, baina beharrak jota egin du ies, eta egunon Juri. Eguno. Bueno, ari zaiten men hartaldea pixat urbiltzen eskerrak, Julen, zakurra jarri dugun hemen biltzelanetan. Txakur hartzainaren ondoan beti. Baina, hauek igual border collie baino, mastina behar dute. Hauek lotxabe galantak eginda daude, denak ere. Mastina eta ez 8 gandik babesteko, Ez. Eurak nahiko 8 badirilako. Noski. Esan duzu ajea duela Imanolek, eza? Bai. Egunon, Imanol? Bai, ez datu egiten zaket hori. A ber, egunon. Egunon neko? Egunon. Ba, ondo, nahiko txukon dago ekipo. Imanolek patxarrero oso xamarra desenteak harri du horre. Bero, nik gaixo nago hendik. Izketan ari zaizuen hau entzuleok, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1026 garrena du, goizak 10 eta 18, iraiak azkena 30 eta hemen 5 aze hartaldea, Sanedrin giroan urrengo minutuak zuekin egiteko ongetorri guztioi. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Segitzen du azkazal luze bat murmuñara. Gaur bertan kaleratu du Olaia Intziartek, Rita kantu hau. Biztu zait zena berriz, ez dago Paris posiblerik. Ez dago Paris posiblerik, baina guk maite duten tartean murgildu behar dugu, eta ezkerretik eskubira gor maite dut arte luzea daukagu, txatarire begira jarriko naiz, orain arte ez dela kasorik egin, egunon, podcast eguna, nik aipatuko nuke Pabloren podcast berria, egia da, Pabloren podcast berria ere, entzuten jarraitu beharko du, Kulturzaz bigarren denboraldia eta Laister A3 bandas, maite duta da musika abesti berriak zederra esan ezinen, gure zauria, eta bulegoren zazpikale, eta ziona Laister bulegoren agurra zapia eramango dut. Agurra dator, bulegoren agurra dago eta nien izenteratu. Bueno, bada etenaldi moduko bat izango da. Esan zuten kontzertu bereziak Euskalduna jauregian ingo zituztela, eta gero... Gero esan dute, oasisek deitzen badiete lonero lanak egiteko jango direla. Hori izan dute, nahiz asmatzen ari, pentsa, zuk asmatu duzu edo bereiek? Ez. Tira. Hori izan dute. Nik ez dut abeste, baina oasisek... Aukera bakarra dagoela 2027-añoko eta hori da. Geldialdi egiteko eta izango litzatekeela oasis teloniatzea. Gustoko dut galdera hori, galduko nioke ez dakit, adibidez, Rosalia altenaldi bat egiten ari da orain, zein da salbuespen bakarra, edo... Hori da bikote batzuk ite duten bezala, ez? Bikote itxia daukagu, baino, derrepente tortzen lima da Angelina Jolie. Guztan dizut, berakin gau bat pasatzen. Badakizu dagoela liburu bat izena duena No culpes al karma de lo que te pasa por gilipollas. Pelikula bat dago baita. Gero pelikula egin zuten. Ona esaldi hori. Eta pelikula horretan gertatzen da, liburuaren hasieran bikote bat dago, eta ezkonduta daude, eta badaukete zerrenda hori, ez? Monogamia da gure akordioa, baina famatu hauekin, hemen badago, ez? Nolako akordio modukoren bat, hori, zuk esan duzu, Angelina Jolie agertzen balin bada, eta nahi balin badu zerbait zurekin, onartuko nuke baietz esatea. Eta zer gertatzen da, gizonak daukala bere zerrendan telebistako kazetari bat,
eta ez dakit nola festa batean kointziditu egiten dute, eta liatu egiten da, kazetari horrekin. Eta orduan, gero sortzen da hor, zalantza, gure zerrendan zegoen, nik nire zerrendan nuen, hitz egin da geneukan beti zerrenda honen inguruan, baino neska konturatzen da, berak pentsatzen zuela, etzela inoiz gertatuko hori ez, nik bikota balin badaukat, eta esaten balin badiot, etortzen balin bada, ez dakit, Chris Hemsworth, hori da, nire zerrendan dagoena, baina ez dut badakit ez dudala inoiz Chris Hemsworthekin kointzidituko inon. Eta orduan, arriskurik ez dago, liburuan gertatzen da, benetan, liatu egiten direla, eta gero horrek, harremanean, sortzen duela alako austura. Berdina bulegokin orduan. Nik zalantza dokadana da, hori esan dutenerako, ez ote den dagoeneko aukera erreal bat. Oasisek? Noiz baiten izan da, aukera erreal bat hori. Igual Donostia etortzen die eta ez dakit. Donostia ez dut uste, Ez dut uste, ez dut uste Oasis etorriko denik Donostira, eta ez dut uste etortzek bulegorekin ez dakit. Errespetu guztia bulegorentzat, noski. Baina arraro egiten zait simbiosi hori. Agian igual talde nazional bat hartuko lukete ez da. Ez dakit. Bulego baino. Bizi gara, zoritxarrez, garai batean, zoritxarrez, edo norbaitentzat akaso zorionez, non gehiago balio duen zein den zure agentzia edo zure manaierra egiten duzun musikak baino. Ez, egia da ez dudala, nire buruan ez ditut inoiz elkartu bulego eta Oasis taldeak, eta orduan, ez dut inoiz pentsatu, kolabo bat, diauen artean, baina izu, denak gertatu daiteke. Baina gustatzen zaiti galdera, esan duzen bezala. Atxeden aldian dauden taldei egingo nieke gustora, zein den salbuespena eta zen balditza dan gueltatuko lirateken. Ikusiko dugu, zerbait gertatzen den bideo hortatik, baina besterik gabe, ala esan zuten, eta nik orain aipatu duzenean bulego, txaskarri jo, beraien adierazpen hori etorri zaite burura. Oso ona esaldia, nukulpes alendakari, Euskadi Euskaldun, dio Gorkak. Ederra, Ayuso eta Pradalesen arteko tirabira hau, bapatean. Tensio sexuala dago hor? Egia esan Pradalesi ez diot inorrekin tensio sexuala ikusten. Pradales eta Ayuso ez dira bat ere pertsonaia antipodikoak, Ez baina orain aserre daude. Baina aserre daude, euren masa, euren publikoa nolabait elikatzen ari direlako. Baina Pradales eta Ayuso bizi dira ados gauza askotan. Noski baiet. Konpontuko dute afari batekin edo, moldatuko dira. IBEX 35-aren inguruko hausnarketa kolokio batean, hotelen batean, konpontuko dute hori gauza erresa da. Piskat gor, zalapartari nago juren. Ez, lokatzetan sartzen, kamista txurierekin zaude, eta kontu zer, lokatzak zindu ingo dizu, arrazoi duzu, maite dutetan murgiltza hobe dugu. Ez dago zertan murgiltu ere, baina ondo ari zarete, baina ondo, ez. Zina zure maite duta, Julen? Begira, nire maite duta, bada nolabait ere argazkilaritzako erresistentziari, nolabait esateko eskenita, testu inguru jarriko dute besterik gabe, beste munduko ezer ere. Iragan igandean, gure herrian azoka bat egiten da, iraileko azken igandean, artisauak, nekazar produktuak, eta alegian bada argazki zale talde bat, eta urtean zehar argazki ateratzen ibiltzen dira, herrian egiten diren ekitaldietan, ikastaro ezberdinak ere egiten dituzte, argazkilaritza analogikoaren inguruan eta horrela, eta beti herrian zerbait dagoenean, ez dira ikaragarri gauza egiten gure herrian, baina han ibiltzen dira, eta askotan jendeak esaten dut, orain ari dira horiek, argazki ateratzen, beti berdin dabiltza, ze txapa ematen duten ez dakizer. Baina gero, azokara ekarri zituzten, urtean zehar ekitaldi ezberdinetan ateratako argazki mordo bat, uste dut aurtengoak eta iazkoak ekarri zituztela, horrela, 15 biderrogei formatuan imprimatuta, eta jendea erosi eta erosi. Normala den bezala, zure argazki bat, zure inguruko argazki baten argazki bat ikusten bazu, ze polita eta pentsatu urte guztian keja ibiltzen gara, horri ibiltzen direla txapa ematen, baina begira, gero, eskura jartzen dizkigutenean, oraindik ere, errebelatutako argazki horien nola erosten ditugun, ezta? Eta esan nuen, ze lan, izkutuko lan egiten dute, horregon egin behar da, dena nahiago dugerriko bestetan parrandan ibili, txupinazoari argazkiak ateratzen ibili baina batzuk egiten dute, momentuan ez diogu baliorik ematen, baina gero azokan jartzen dituztenean, batenak erosten eta argazki oso politak ziren, asko saldu zituzten, beraz, hemendik beha ondeiela. Polita.
Eneko, zein da zure maite duta? Bueno, nire maite duta asteburu hontan kontzertu batea jo naizela, Oiartzunea. Ze ikustera? Autobus magikoa. Epa! Autobus magikoa. Bueno, aspalditik entzuteten talde bada, eta egia da, nire lehenengo aldia izan dela justo, taldea ikusten, eta baita segurazki azkena, bueno, ez dakien antzat, behaien azkenengo kontzertua zen, duela urte batzuk utzi zuen, eta bain berriz aurten bueltatu dira, bueno, pare bat kontzertu emateko, bat atortxurroken, eta bigarrena, asteburu hontan Oiartzunen. Eta egia esan oso politia izan zen, ze etzan bakarrikan kontzertua junta ikusita, kontzertua ikustea bere hortan de, ze, bueno, hor kontzertuan zehar, baita egon itzan, aspaldi ikusi genuen jendiakin, Tolosan nerekin ikasi zuenak, batxillergoan, eta baita, Oiartzungo lagun batzuk, bai, bat klasekidea da, baina gainentzekoak, ez ditut ikusten, eta orduan, behaiekin egotea ikustea, kontzertuaz, gozatzea, kantatzea, dantzatzea, oso politia izan zen, eta bai da, nire maite duta. Atzo June Romatit Ibargurenek ere karri zuen, autobus magikoa gurera, eta ez da gutxiagorako, desagertu, eta horrelako kaixo eta agur batean ibili direlako, eta ederra dago ere. Imanol González Gurrutxaga, zina zure maite duta? Bizkat Julenek esan duenan arira, guztai ezait, maite dut asko, batean korreoa iriki eta errebelatutako argazkiak jasotzea. Ni normalen Bartzelona bialtze ditut errebelatzeko, eta, batzutan irauten du aste bete, estatutan irauten ditu bi aste, eta normalen bialdutakon azuite naiz, eta guztai ezait bapaten, hori, gabonak izango bazien bezala, eta zuaitzan azpia gertatuko bazine bezala, holako sentsazio antzeko bat sentitze dut, eta beti irrikazirik zaitut, eta gero batzutan, pixkat, decepzio hartzen dut, baina ja, hasierako sorpresa hori, asko gusta ez, eta maite dut. Esan duzu aste bete, bi aste koepean bidaltzen dizkizutela? Bai. Esan duzu aztu egiten zaizula askotan bidali zenituela ere? Bai. Hori esan duzu, ezta? Hori esan dut. Bale, ez. Nahikoa dut nik horrekin. Zaukide dura, zatoz laguna, osaren gairura. Gabonetako jertxea zeraman gizun bat pasada oraintxe bertan gure irrati horretik? Bai, geldik egon bazen, Gabonetako zuaitza zela pentsatuko nuen, baina martxan zegoen eta... Iraieko azken eguna eta dagoeneko badaukagu hemen Gabonen lehen usaia. Ez, mesedez. Gizon bat pasada Gabonetako jertxe batekin? Bai, oso ondo. Ja está, barkatu horixe kontatu nahi nien gure entzulei, hemen, estudio paretik oraintxe bertan gertatu delako, eta haizu, ez dakit, ni harrituta gatraiz. Ez da izango akurra, leizter aurkituko dugulako gozaren gaiurra. Zena zure maite duta goiuri? Begiran ere, maite duta da, ez dakit maite duta den, baina bitxeiru ditu zait, eta pentsatu dut, zuekin elkarbanatu nahi nuela. Kontua da, egon direla Würzburgo, ondo esango dut, Würzburgo iriko unibertsitateko ikerlariak, Alemanian dago hiri hau, ikertzen nola eragiten duen benetan ilargiak eta menstruazioak edo zikloak ze harreman daukaten, ze beti esaten da ez, eragina daukala, zikloa 28 egun direla ilargiaren zikloa bezala, eta, emakume hongan ilargiak eragina handia zuela, eta aritu dira ikertzen 24 urtez. 24 urteko ikerketa bat egin dute, eta ondorioztatu dute, baiet, benetan ilargiak emakumeon menstruazioan eta zikloan, eta eragina daukala. Baina, beste ondorio bitxi bat atera dute, eta kontua da, antza denez, pantailak egunerokoan erabiltzen ditugunetik, mugikorrak eta horrela, ja da, ilargiak ez duela hainbesteko eragina. Hau da, zerbait gertatzen ari dela, eta smartphoneak erabiltzen ditugunetik, ilargitik deskonektatuago gaudela. Eta hori, gorputzetan eta nabaritzen dela. Eta orduan,
ziklo lunar, ziklo menstrual akoplamendu hori, orain ez dela gertatzen, hainbeste eta desorekatu egin dela. Eta geratu naiz oso harrituta, hau irakurtzerakoan eta zer pentsatua eman dit, eta maite dut eza da, ze poetikoki asko gustatzen zait, ilargiari lotuta egotearen kontu hau. Gehiago poetikoki, benetan fisiologikoki baino, baina poetikoki oso bolita iruditzen zait, eta liberean poetikoki oso triste iruditzen zait, deskonexio hori. Hau da, ilargitik urruntzen ari gara. Eta sekulako pena ematen dit horrek. Eta ordean pentsatut, kontatuko dizuet, ikerketa interesgarria iruditu zaidalako, baina bestetik, hemen nik uste dut, norbaitek, eta norbait hori ez naiz ni, norbaitek abesti bat egin beharko lukela honen inguruan. Ilargitik urruntzen ari garela. Venga, Julen, tokatu zaizu. Nik ez dakit abestiak egiten. Nik zalantza dauket adierazpen horrekin, baina ontzat emango dizu. Ikasteko presa daukat eta artisauaren. Esan dut Julenek gaur lokatzetan sartzeko bidean nabiela eta lokatzetan sartzeko autua ere hartu dut. Ze azken egunotan galdetu didate hainbatek, ea landu beharrote genuen bigarren kafean Bernedoku udalekuen afera. Egia esaten hasita lehen erreakzio horixe izan zen nire buruan, landu dezagun hau. Baina gaia aztertzen jarrita konplexutasuna ere erabatekoa duela ikusi genuen. Asko irakurri dut, entzun, eta hausnartu ostean nik pertsonalki baina inuke hausnarketa bat egin. Mingarri iruditzen zait politikoki babestuko nituzken modu pedagogikoetan aritzeagatik, edota ertzetan egoteagatik, abaskal ikustea burkide sentitzen dituzun hoiek egurtzen, proiektu bat egurtzen, mingarria da eta doala aurretik neurrigabea, morbosoa, aprobetxatua eta doakoa izaten ari dela nolabait kritikaren zati handi bat. Esan ere esan behar da azken urtetan feminismoak erakutsi dizkigula eztabaidaezinak uste genituen hainbat mantra. Bat da, nik sinisten zaitut. Bestea da, ez da. Agian beste hau ere garantzitsua da. Zure laguna erasotzailea bada ere, biktima sinistu behar duzula. Uste dut aukera paregabea galtzen ari garela hausnarketa ariketa bat egiteko, iragana eta oraina kontra jarri eta gure barne eztabaidak elikatzeko. Baina posizionamendu zuzen, publiko eta ezpairik gabeetan murgiltzean akaso ere ari gatzaio traizio egiten iraganari eta koherentziari. Bernedokoak kezkatzen gaitu, eta inplikatu denek kezkatzen gaituzte. Baina lau adingabeek erasoak salatu dituzten honetan gutxienik prudentzia da ariketa ezinbestekoa. Hainbat ezitzaile eta begiraleekin ere hitz egin dut azken egunotan eta kezka globala da bai. Agian azpimarra ere jarri beharko genukeelako ardura instituzionaletan. Nola izan den posible hiru salaketa ikerketapean komisaldegietan izan da. Arartekoak, Bizkaiko Foru Aldundiak eta beste hainbatek gaiaren berri izan da. Aintzatespenik ez eman izan honi. Diodan bezala zalantzak beste kezka bat sortzen dit edo zalantzak bezain beste kezka sortzen dizkit aferak. Baina jakin nahiko nuke edo zerren gainetik, bi manual ote ditugun sexu erasoen aurrean edo soilik bakarra. Eta uste dut gai honetan behintzat, oraingoz, itxaroteko garaia dugula, eta denbora izango dela poligrafo bakarra. Goizak 10:26 minutu ditu oraintxe, zuzenean zarete, naiz irratian, bigarren kafean, eta guk berritxarraken kantutzar honekin, aurrera egin behar dugu, ze musika zaritu behar dugu, baina gai asko dozkagu lantzeko urrengo minutuetan ere, eta bagoaz hementxe aurrera.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. 11 eta barkatu 10 eta 37 minutu, nila kroketa jateko gogoz nabil. Baina oraindik ez da iritsi momentua, baina neko Iturbek badakar hausnarketarako espazio bat ere eta eztabaidarako. Ben ere eztabaida sortuko da. Beraz, neko, zuke saiguzu nondik abiatuko garen, nik badukat hemen bideo bat bai, hoi da. Uste dut abia puntu izan daitekena, ez? Ja, ba. Vale. Baina moderatzaile lanak egingo dituzu edo zure iritzia ere jakingo dugu? Biak, ados. Biak. Ieu, asko jigo txosna batzordego initzei jego? Izarra, lata puterik ez. Nere izena, Jontxu Borrokaek. Zuek baino kalimotxo eixo handiat. Zuek baino gaupasa geixo inditxiat. Eta zuek baino kalabaza geixo gazoitxiat. Hemendik aurrea, regetoi putezeme hori geixo ez teuzte harrio. Zeixo etxea. Hone Euskal Herriz ere esti ematen. Kauen dio. Bueno, bideo hontan, entzuten hasi gehan bezala, militar pelikula batetik hartuta dago. Eta gero, azpeitiar batek ahotsa jarri dio gainetikan, eta, historia hontan kontatzeu, nola militar hauen komandantea edo, izango litzakela gaur egun helduen paralelismoa, soldaduen gana jutea, gazteen gana, gaztetxea izango den horretara, esateak reggaetoiak entzeko, musika horrek ja da, ez duela balio, eta, musika hori ez dela egokia festetan entzuteko, ze helduak lan asko induela, gaztetxe eta jaia alternatibotan, musika estilo diferenteek erakusten, eta, hortikan, bideo ontatikan, galdera bat sortu zaigu, gaur goizidan, eta galdera hori da, musika bat entzun beharko bazenu, bizitza osoan zehar, ze estilo entzungo zenuke? Galderea deke? Guain goizegida esateko reggaetoia, ez? Bueno, esan dezakezu. Esan dezakezu. Bueno, pentsatuko pixka gehiago. Esan dezakezu. Kontua da, zure galdera da, esaten diguzu, aukeratzeko musika estilo bat, eta hori dela gure bizitzan entzungo dugun bakarra. Bai. Zuek, aukeratu behar dezuen musika estilo bat, eta bakarrik hori entzun dezakezue, bizitza guztian zer. Nik uste dut erresago dela zer ez nuken entzungo esatea. Hori pentsa da adibidez. Hasi gaitezke horrekin. Hau. Nik reggaetoia, nire bizitza osoan estilo bakarra aukeratu beharko banu, reggaetoia ez nuke aukeratuko, baina musika gogor, ez dakite, thrash metal eta horrelakorik ere ez. Hau pixkat heavy metal klasiko, Black Sabbath jarri zuet. Markatu, hau da buena mierda, Hau, abesti hau ona da, baina nik soilik genero bat entzun beharko banu enuke hau aukeratuko. Kontua da, pentsatu behar duzula, noiz entzuten duzu musika, bizitzako ze momentutan, eta batzuetan nik entzuten dut musika triste nagoenean, eta egon nahi dut triste, eta nahi dut musikak laguntzean ere tristura horretan, eta honek ez nau laguntzen. Bale, adidez lagunduzuko zintuzki gehiago, onelako zerbaitek. Bai, bizitza guztian hau Claro, hau ederra da, baina gero baita, festarako gogoa dut, eta venga, jazten naizen bitartean musika jarriko dut, eta hau jartzen bali baduzu, aian edo festan zaude eta pijama Bale, festa giroan igual nahiago duzu. Tiene alucinaciones, es tu ducha sale corriendo. Bueno, ChatGPT-ri galdetu diot. Ados? Esateko, zein den. Entzuleok, barkatu, This is the level.
Hau da Maia, ekarri dueneko gona, eztabaida bat, eta Goiurik erantzun nahi digu, ChatGPTik esan dionarekin. Ez, polita irutuko zeizu. Guk ez dugu polita inteligentzia Maia nahikoa. Bitxia iruditu zait, jakitea, hau, erabaki hau hartu daiteken oinarri algoritmikoetan oinarrituta, ez? Eta berak esan dit, jaza dela aukera honena. Dio oso estilo moldakorra dela, improvisaziorako tartea uzten duela, lasaia eta gozoa izan daitekeela, baina baita bizia eta esperimentala ere. Eta beti baduela zerbait berria eskaintzeko. Tardan, hori esan behar nizuen nik, ChatGPT-ri galdetu da. Begira, oso ondo. Izan behar du zerbait zabala. Horregatik nik popa aukeratuko nuke. Popa askotariko estilokoa izan daiteke. Aize polita bestia. Nik bai uste dut, jazak ematen duela esparru zabalena. Ze jasa, ez dakit, bebop edo hardbopetik euki dezakezun musika oso exitantea, eta euki dezakezu, pixkat, cool jazzean, edo beste jazz estandarretan, edo formato oso leunetan, beste sentimendu mota baterako musika. Osa, iruditzen zait, bai dala esparro oso zabala. Egia da. Popa ere. Bai, izan daiteke. Popa, kontua popa dala zaku erraldoi bat, ez? Hori izatera nahi dazuk, barkatu Imanole, segundu, bakarrik jasaren barruan egin dituzu aldaera ezberdin asko topatu dituzu. Popa osotasunen hartu ezkero, eske, hain da zabala. Bai, igual zabalegiak direla apostuak, baina... Gaur egun baita, gero ezta musika estilo gehiago daude, genero, subgenero gehiago daude baita. Bai, ez dakit dauden edo izen gehiago jartzen dizkigu. Izendatu egiten ditugu laustu dut, gehiago. Bai, ze popean adibidez indie popa kanpoan utziko genuke edo poparen barruan konsideratuko genuke. Edo pop rocka barruan geratuko zan edo ja ez. Pop rocka bera ere nahiko oso mundu zabala. Hori da, pop rocka ere... Hori ja bin nazte dituzu. Hori ba. Baina, ez dakize puntutaraino galdera honi erantzun diezaiok egun hain zabal edo fiskate zehatzago. Nik, bueno, bota hola, bixi-bixian zurea eta nik galderari bir galdera bat egin nioke. Zer nire, zer bota? Ze estilo musikal kuratuko zenuke bizitza osorako? Nik estilo zabalaren hori helduta pop rocka kuratuko nuke. Manol? Nik rock hartuko nuke. Rocka? Zukeneko? Bai, nik indie rock estilo hortzako. Vale, eta talde musikal bakarlari edo proiektu bakarra entzun ahalko bazenute bizitza osoan, hori ezin da erantzun. Zein izango zen? Ze gogorra hau, Oso gogorra dau, Hori ezin da erantzun. Izan behar du... Venga, 3 dauzkazue, 3. 3 aukeratzeko. Eta erabaki deun generoakin lotuta jumarrauke, o... Nire kasuan behintzat ez dago. Hori nintzen pentsatzen. Oso zaila da, oso zaila da. Oso zaila da, bai. Egia da niri talde asko gustatzen zaizkidala edo abeslari asko gustatzen zaizkidala oso konstanteak direnak beraien sorkuntzan. Hau da, abestiak oso antzekoak direnak beraien artean eta orduan nire lehenengo reakzioa da, bagian, talde hauek entzute ditudalako hau esatea, baina gero pentsatzen dut ez, balin bada entzun dezakedan bakarra, ezin dut talde hau hartu, ze bere diskografia nahiko antzekoa da. Orduan hartu behar dut zerbait, diskotik diskora, bastante aldatzen dena. Nik esan marroket azkeneko urte honetan, musika entzun nahi nun guztitan, jarri detela Men I Trust musika taldea, eta gero hortik bideratzen ziten beste abestiatuta aleatorioki. Orduan, igual hori erabakiko nuke, talde hori. Zein? Men I Trust. Men I Trust? Bai. Daula nahiko lasaie, nahiko... Zestilotako da? Ez dut ezagutzen horrein txekarriko izu. Ez que ni generoko oso ondo zitu kontrolatzen, baino... Ja, hori beste gauza bada, baita ja ez dala izurruna dena, ez? Epa. Honek baliozu lanerako, baliozu oinez biltzeko, baliozu kotxerako... Egia da, oherako.
Denerako ez dakit balio izun, Bueno. Korrika egiteko igual ez, kirola egiteko tala. Bota dituzue horre. Segun ze abiaduratan. Eta kirola ere... A ber, nik orokorren kirola asko ez ditu. Crossfit egiteko baleako da julen. Ez dakit? Ez dakit? Porratu marko duz. Baina haien pilateserako bai. Hau estilistikoki ere nik ez da itoz ondo non kokatu. Nik ez. Ze bajo linea horrek badauka pixkat funkiaren zerbait, baina gero kantakeran, bai, askoz indigoa da, badago elektronika puntu bat sintetizagailuetan, bai, india izango zen hola pixkat, hau ere nahiko zaku zabala da. Bai, Indi. Horretik, orokorren ja nik uste oso lausoa dela baita musika genero mundu hau, eta hainbeste nasketa egiten die, eta hainbeste gauza saiatzen die. Gaur egun esaten dute ja dena inda daola, dena sortuta daola, dena inventatuta daola, eta ez dakit irut zait genero nasketa hauek, eta bai, sinergia genero barrun dauden sinergia hauek bastante interesante dela, eta hau ez dakit nun sartuko nuken, indin sartuko bagenu, pues indin. Asko gustatu zait, Eire bai, baju linea hori iruditzen zait. Eske, gaina talde hone dauke baju oso interesantea, eta aurreko urten atazuten disko bat, eta urten atadute beste disko bat, eta ena marabila. Nei, esatizuet, demora guztien entzuet, eta irutzait, askotan gertatzen dela, gustatzen zaizuen musika talde bat, edo album bat, edo behin da berez entzuten dezutenen, batez ateratzen dutenen, barkatu gaixo nao, eta ez deto, enez gai oso ondo hitzaiteko. Diskoa atera berri dagonen, edo diskoa deskubritu berri dezunen, behin da berez entzute dezu, bintzen dik oiturai dauket, eta askotan jotzen da oso errez, aspertzea edo oso errepikak horritxe zaizu, edo ja nahikotan entzun dezu, berriro gehiago entzun nahi ez zateko. Baina ez dakidan, beraien abestik diela nahiko interesgarrik edo oso abesti abaniko haundie daukiela, nina ez aspertzen, eta esatizuet, etxen jartzen dut etxe iristen naizen bakoitzen, eta guztu duten nahi zauen zuten. Iruditzen zait oso proposa sukaldean aritzeko. Baita, bai, etxean euteko nik uste orokorren. Bale, karo, hau da oso ardokopa bat etxean. Etxean, bai, oso ardokopa bat etxean da, bai. Dala, goiuriren playlist bat. Hori da, playlist bat ardoko bat etxean izena duena. Hori da. Eta hau, oso aproposa zerrenda horretarako. De hecho, horrek urten sortu nun playlist bat, eta zuetako askok eukizen duten playlist hori gordeta. Bai. Nik azken galdu indet, baina egia da asko erabili nuela. Bai. Abat. Gainera, Abat, bai. Abat, olako zerbait. Eskat gaizki dago imanol esatea, baina irabiltzen nuen... Claro. Pixatola intimitaterako. Bale, ez, uste duen beste gauza desan batzula. Ez, ze uste zenun? Ez, erabiltzen genula Spotify, baina gaur egun ja. Bueno, hori da, Spotify kentzen joatean ere playlist batzuk eta desagertzen doaz bizitzatik, baino, esan nahi nuela, erabiltzen nuela, larroa jotzeko. Bai, esan nahi dela. Hemen puritanismo, de repente. Ez. Ni hemen autozentsuratzen. Osak, izan nahi zure DJ-a. Beti presente egon zara, Imanol. Saiatzen nintzen ez pentsatzen playlist horren egilean momentu hietan. Ja. Saiatu, Sandu. Etzuen lortzen. Guain musika entzute denen, saiatuko naiz baita ez pentsatzen gauza hietan, baina. Hori da, playlist hori jartzen dutzunean. Aizue, 11 gutxiago dira, izortze santin segituan gurekin izango dugu eta agurtu bertzaituztegu, baina egia da, ez da bai da pixkat hemen airean geratu zaigula, astuntan igual... Uste dut oso zaila dela mugatzeko, esan nahi dut. Bueno, baina ematen du ez pixkat hausnartzeko. Hausnartzeko bai ematen duela, baina azkenean baita ere estiloen orokortasun horretan zuretzako estilo bat izan daiteke, niretzako beste bat izan daiteke. Bai, hori da, poparen mugak nun dauden, ez? Zuretzako india den zerbait, akaso niretzako ez da, edo alderantziz ere bai. Eta gero baita bizitzan zehar aldatzen gehala asko, eta igual daukagu epoka bat gustatzen zaigula etxen lasai egotea, bestazutan etxedik kanpo egotea eta jorran ibiltzea. Orduan, genero aniztasunak baita ematen diguna da, bizitza estilo ezberdineta moldatzen dela, eta gure bizitza etapa guztin zehar aldatzen dela genero erabaki hori baita. Aizue, esan dakoa uste dute gai honek emango digula, beste batean ere lasai hausnartzeko, eneko Imanol, pakean otziko zaituztegu eta aurrera egingo du. Oso ondo. Eskerrik asko. Aio! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ours is the power, and now is the time. This is the hour.
Badira aste batzuk ikasturteari modu ofizialean hasiera eman zitzaionetik. Gure zientzia irakasle partikularari denbora pixka bat emana izan diogu ikasturte berriari neurri hartzeko, lehentasuna duten beharreko arreta eskaintzeko eta bigarren kafeko denboraldi berriko lehen zientzia tartea prestatzeko. Ikasturte honetan ere aldian behin etorriko zaigu Izortze Santin Gomez, biologian doktorea eta Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlaria gurera. Lehen saio honetarako 3 gai proposatu dizkigu, sarreran ere aipatu dugu bakoitzari buruzko zerbait, eta denborari galdu gabe, hoiek lantzen hasiko gara. Izortze Santin, egunon eta ongi etorri, denboraldi berrira ere. Kaixo, egunon dan hori. Kaixo, Izortze. Zer moduz gara, uda ondo? Uda super ondo, kurtso hasiera ez hain ondo. Aldapatxu da? Bai, gainera trankazarekin nabil eta kostatzen ari zaiterrit. Ara, bestea. Ez zara bakarra. Bai. Zer dira hauek Izortze kurtso hasieran ez dakit, honek badu zientifikoki azalpenik nolatan den posible, iraila iristen da, eta jende asko dabil, katarroarekin, ondo ezik, horrek badu azalpen zientifikorik. Badauka, eta ja memoriaz jakin beharko zenituzkete gauza horiek, Umeak hasi dira eskolan, eta hor virus mugimendu pia dago, gero baita ere ja hotza hasten da, eta pixkaz sensibleagoa gaude, eta orduan virus guztiak hartze ditugu. Bai, badauka azalpen zientifiko. Eta psikologikoki ere iraileko aldapa gogor honek ere igual sortzen du, alako organismoaren txakalalditxo bat ere, ez gaude pixka dola denak, epa. Argita egarbi, horrek ere zerbait eragiten du nola baita. Da, nik badaukate kontu bat, eta da, Izortze, faltan bota zaitu ala udantzear, ze inguruan lagun zientzialari batzuk badauzkat, eta behin okurritu zaidan aipatzea, kirol arloan, orain ziklismoan eta pepinilloaren ospin hori nola edaten duten muskulotako, giarretako kalambreak eta ekiditzeko, kalambreak sortzen direnean, bota nuen, klaro, nuen alboan nerekin kirola egiten duen biokimikan doktore bat, eta asizitzea edan, ez da egin nola den, Krebsen zikloa azaltzen, eta mitokondriak eta zelulak, eta zenan, nik hau Izortzerekin egunen batean hartuko dut lasai ulertzeko aukera, baina bai, haizu, bebintzat gogoratu nintzen zurekin, esanen bida, hau gure kabezerako zientzialariarekin egunen batean aztertu beharko dugu, baina... Ni Krebs zikloa azaltzeko gai izango naiz, baina pepinilloen ospingo baliote duen muskuloen berreskurapenerako egia esan da ez dakat ideiarik ere. Uste dut hemen movida zela, segero gainera gaia interesatu zitzaidan, eta galdetu nion kirol medikuntzan aditu bati, kirol mediku bati. Ark esan zidan, berak azaltzi ezadakela bestea, baina Krebsen zikloa eta mitokondriak eta hor bat, hori igual ja biokimiko edo biologoren batek azaldu beharko luke, eta artikulu bat basazidan ingelesez saiatu nintzen irakurtzen, eta horre, uste dut, azido azetikoa duela pepinilloaren ospinak edo horrelako gauzaren bat. Bai, ospina azetikoa da, bai. Hori nonbait mitokondriara, eta bueno, oso gai. Irakurriko horren inguruan, eta aurrengo saiorako... Nik uste artikulu hori elkarbanatuko dizudala, eta eskatuko dizudala pixet itzulpena egitea. Zegero, badakizu hemen naiz irratien Julen Dabiok aritzen garela turra eta ziklismo karrera kontatzen, eta ordan, egunen batean Julen oso dotore geratuko zaigu ziklismo kontakizun batean, Krebsen zikloa azaltzea, mitokondriak eta olako kontuak. Uste dut inigo, zuri eta bioi hobeto eta aterako zaigula, vinagre trago bat hartu du karranpak pasatzeko. Sartze baldin bagara azalpen zientifikoetan uste dut gu galduko garela eta aldi berean entzuleak ere. Ai, ze konfiantza gutxi gizona, ze konfiantza gutxi gugan. Nere buruarengan bat erez, gero eta gutxiago. Izortze galderatxo bat, uda garaian oporrak izan dituzun horretan, ez dakit, zientziatik nolabait deskonektatzea lortzen duzun horietakoa zara, edo beti zaude erdia alerta dauden albiste edo egon daitezke nobeda den inguruan? Normalean gustatzen zait alertan egotea, bai, zientziarekin erlazionatutako berriak irakurtzeko, edo beste dozen gaietako berriak irakurtzeko. Gainera, nola normalean laborategian jendean geratzen da, beti konexio puntu bat eukitzen dezulanakin, beraz, deskonexio absolutua ez dute eukiez. Bueno, deskonektatzen ez duena eta deskonektatzen uzten ez diguna, Izortze lehendabiziko, proposatzen diguzu lehendabiziko gaiko protagonistetako bat, Donald Trump, askotan aipatu dugu, aurreko denboraldian ere aipatu genuen, Trumpen izena zientziaren inguruan,
akaso inoiz ez, zentzu positiboan, eta oraingoan ere izpidea eman du, bere azken adierazpen horietan esan duelako, ordunaldian parazetamola hartzeak baduela autismoarekin nolabaiteko lotura bat, erlazio hori egin du. Bai, beste trampada bat, esango dugu, ez dakit nola deitu, ez? Bai, ora agertu zen Robert F. Kennedyrekin, osasun saileko idazkaria bertakoa, eta bai, ala esan zuten, ez? Parazetamola hartzea ordunaldian, eragiten duela ume horiek autismoa izatea, ez? Eta, beraiek oinarritzen dira urte hontako abuztuan argitaratutako artikulu batean. Artikulu hori berez ez ditu datu berriak ematen, egiten duena da 56 artikuloren berrikuspen bat bezala, ez? Eta orduan beraiek egin dute, negazionismoaren eremu horretan oso tipikoaren zerbait, cherry picking deitzen dana, ez? Hartzen dute artikulu bat, eta artikulu horretatik hartzen dute interesatzen zaien informazioa, ez? Zeberez artikulu horretan egia da momentu batean esaten dutela, nolabaiteko asoziazio estadistiko bat egon daitekela, emakume haurdun batek 4 asteetan zehar parazetamola jarraian hartzea, eta ume horrek autismoa izatearekin, ez? Baina artikulan bertan esaten dute argi eta garbi, askoz ikerketa gehiago egin behar direla, hain zuzen ere horrelako erlazio bat probatzeko, azkonean asoziazio estadistiko bat ez du esan nahi honek hau eragiten du, bale? Kasu honetan korrelazioa ez da kausalitatea esan dezagun, ez? Beraiek esaten dute ere, ikerketa asko daudela, esaten dutenak, haurdunaldian zehar, sukarra estratatzeak, umean, neurogarapenean arazoak sortu ditzazkeela, horrek esan nahi du, parazetamola hartzea, sukarra horrei aurre egiteko garrantzitsua izan daitekeela haurdunaldian, eta esaten dute logikoki, medikuek errezetatu behar dutela, alik eta dosi txikiena hartu, alik eta denbora gutxienean, ez? Eta orduan, beti bezala, beraiek hartu dute artikulu horretatik esaldi konkretu batzuk, beraien adierazpenak babesteko, ez? Baina ikerketa asko daude, pasan urtean bertan Suedian egin zen ikerketa bat super handia, 2,5 milioi ume baino gehiago aztertu ziren, eta argi geratu da parazetamola eta autismoaren arteko erlaziorik ez dagoela, bai? Orduan Trumpen adierazpenak sostengatzen dituen evidentzia zientifikoak ez daude. Eta zentzu horretan izortze artikuluan bertan ere aipatzen da, ez? Diagnostiko kasu gehiago egoteak, ez duela zertan Trumpek eta esaten duten horren bidetik joan baizik eta badela, ezagutza gehiago dagoelako, ikerketa gehiago dagoelako eta kontzientzi sozial gehiago ere badagoelako. Hori da, ez, azkenengo urteetan zehar, kontzientziazio gehiago gonda, bai gizartean, baita profesionalen artean ere, ez, baldintza honen diagnostikoa hobetzeko ere lanabesak garatu dira, eta kriterio diagnostiko hobeak garatu egin dira, eta gero beste gauza bat ere garrantzitsua dena da, herrialde askotan osasun zerbitzuetarako sarbidea hobetu egin dela, ez? Eta orduan, aukera daukagunean, osasun zerbitzuetara joateko, logikoki horrelako baldintzak askoz modu eraginkorreagoan diagnostikatu daitezke. Orduan, berak esaten zuen gorakada bat egon dela, baina gorakada horren atzean dagona da, zuzen ere, hori diagnostikoa askoz hobeto egiteko gaitasuna daukagula. Segiton jarraituko, izortze Santinekin izketan, baina azken ordukoaren bila salto egin behar dugu estudio zentraletara. Aritze Santa Maria, egunon? Ez dugu Aritz Santa Maria entzuten, saiatuko gara berreskuratzen konexio, baina bien bitartean izortze Santinekin jarraitzeko moduan ere bagara. Nolabait, ari ginen entzuleako katzearren, Trumpen eta bere administrazioak egin duen parazetamolaren konsumoa eta autismoaren arteko lotura horren, estudio klinikoa nolabait aletzen eta hemen atzean dagoena nolabait, baina barduran kokatzen, eta pixkat izortze zure azken adierazpen horri helduta berriz ere, hor badagoela nolabait identifikazio edo diagnostiko gaitasun gehiagoaren ondorioz kasu gehiago atzemateko aukera hori, baina ikerketak berak ez duela zehazten nolabait ondorio zuzen bat dagoenik, nolabait ikerketa gehiagoren behar hori badagoela, eta hortik ez dakit ikerketa horiek gauzatzeko
politika edo badagoen, edo ikerketa hori non geratuko den, edo baote den beste inun ikerketa horren inguruan lanean ari den talderik? Bueno, badaude munduan talde asko, mota honetako ikerketak egiten dituztenak. Lehen aipatu den bezala, pasan urtean bertan oso artikulu interesgarria publikatu izan Jama aldizkarian, bai, eta hor adibidez Suedian egindako ikerketa bat deskribatzen zuten 2,5 milioi ume aztertuta, ez? Eta hor daukaten gauza ikerketa horretan dagoen parte positibo bat esan dezagun, badauzkatela kontrolak anai-arreben artekoak, ez? Orduan, anai-arrebak aztertzen dituzte, igual anai-arreba pertsona ume baten haurdunaldian zehar amak parazetamola hartu du, eta bere anai-arrebaren haurdunaldian zehar ez du hartu, ez? Eta ikusten dutena ikerketa horretan da, arrisku berdina daukatela biak. Bi umeek, nahiz eta amak parazetamola hartu ala ez? Eta hori oso kontrol positiboa da, eta adieraztera ematen du, parazetamola ez dela arrazoia autismoa garatzeko, eta horren atzean egon daitekela faktore genetikoak, dugun faktoreak, eta ezin dugu ahaztu baldintza hau oso konplexua dela eta faktore ezberdinek eragiten dutela bere garapenean. Orduan, faktore guztioi kontrolatuta izatea ikerketa batean oso zaila izaten da. Ados, izortze horren bai saiatuko gara, azken ordukoaren bila salto egiten estudio zentraletara, segituan jarraituko dugu izortze Santinekin, baina Aritz Santa Maria prest dugu dagoeneko, orain bai Aritz, egunon. Egunon, bai, arazoa konponduta azken ordukoak komentatzeko tenorea dugu, eta lehenik eta behin aipatuko dugu turistifikazioarekin kezkatuta eta desazkunde turistikoaren alde lanen ari diren hainbat eragile kantoratuta, desazkunde turistikoaren aldeko Euskal Herriko topaketak egingo dituztela urriaren 24an eta 25ean Donostian. Bizilagunekin plataformak berri eman duenez, Euskal Herriko hiri, herri eta eskualdeen turistifikazioari aurre egiten dioten pertsonen eta taldeen topaketak izango dira, eta helburu hauek izango dituzte. Turistifikazioak kezkatzen dituen pertsonek eta taldeek elkar ezagutzea eta harremanetan jartzea, Euskal Herriko ikuspegi orokorra eskuratzea, martxan dauden borrokak, proiektuak eta proposamenak ezagutuz eta hauen gaineko informazioa trukatuz, bestalde turistifikazioaren eta desazkunde turistikoaren gaineko gogo eta kolektiboa egitea eta azkenik elkarlanerako aukerak identifikatzea eta aurrera begirako elkarlanari oinarriak jartzea. Bi eguneko egitaraua izango dute topaketek eta bertan hitzaldiak, mahai inguruak eta tailerrak antolatuko dira besteak beste. Halaber, aipatuko dugu Espainiako Etxebizitza Ministerioak Gipuzkoa alokairurako referentzia prezioen zerrendan sartu duela eta ondorioz alokairurako prezioak mugatuko dituela. Stop Desahucios plataformak edota EH Bilduk eskatu bezalase. Gipuzkoan, Donostia, Irun, Zumaia, Errenteria eta Lasarte hori udalerritan arautu daitezke alokairuen prezioak. Horietan dagoeneko aplikatzen ziren etxe bizitza eskubidearen legean alokairuaren prezioi eusteko jasotako neurriak. Orain gainera, zona edo etxe bizitza jakin baterako alokairuen prezio tarte bat ezartzen da, aurrek urteetan aitortutako kontratuen eta hien bilakararen arabera kalkulatuta. Trafikoari dagokionez, aipatuko dugu zenbait tokitan bidelanak direla eta trafikoa motela dela, esaterako Igorren edo Elgoibarren. Hauek esan da berriz zuena da hitza Asensio eta bigarren kafeko taldekideak. Eskerrik asko Aritz Santa Maria, bagoaz aurrera eta aurrera egiteko, izortze Santin Gomezekin jarraituko dugu, horari ginen, Julen, Trump, haren adierazpenak, autismoa eta parazetamolaren artean eraiki nahi izan duten lotura, eta tira, hainbat gauza argitu ditugu, baina bada nolabait autismoaren inguruan ere egin beharreko, nabardura edo galdera bat izortzeri ez? Bai, lantzen ari garen edo helduleku bezala darabilgun artikulu honetan bertan ere izortze esaten delako autismoa ez dela gaixotasun bat, neurogarapenaren baldintza moduko zerbait dela, eta ez dela, ezabatu beharreko patologia bat. Hori da, ez? Eztabaida handia dago, ez? Batzuk uste dute gaixotasuna dela, beste batzuk baldintza badela, ez? Baina nik uste gero eta onartuagoa dagola, hain zuzen ere, dela baldintza bat, ez? Azkenean gaixotasun bat da, zerbait gaizki dago eta prozesu patologiko bat sortzen da gure gorputzean, ez? Eta ez da kasua. Zuk esan duzun bezala, ez?
neuroheterogenotasun horren baitan sartzen dan baldintza bat izango litzateke eta horrela onartuta dago, ez? Horregatik asko esate dute ez dela zerbait tratatu behar dana medikamentu konkretu batekin, hain zuzen ere, ez? Izan ere Trumpen adierazpenen artean ere esen bakarri parazetamolaren kontua, baita ere esaten zuen tratamendu konkretu bat erabili behar zala autismoa daukaten umeak tratatzeko, eta berriro ere, bera proposatu duen tratamenduaren babes zientifikorek ez dago, ez? Orduan, hala da. Tristea da, lehen ere aipatu dugu, aurreko denboraldian ere sarritan izan genuela Donald Trump, eta bere, ez dakit, bulo hoiek, komunitate zientifikoaren jarduna erabat, espaian jartzen dutena, eta komunitate zientifikoaren gan, erabat oinarririk gabeko, adierazpen horiekin asarrea eragiten duena, eta izortze ziurrenik akaso eta pena da, tristea da, baina ez da azken aldi izango Trump agertzen zaigun horrelako kontuekin ziurrenik. Ez da izango, nik uste dut bere estrategiaren baitan daudela zientziaren kontrako adierazpen hauek, eta zoritzarrez, hurrengo urteetan jarraituko dugula Trumpen trampada hauek entzuten. Bueno, lehendabiziko gaia izan da, nola baitere, zientzia atal hauetara hurbilpen bat edo gerturatze bat, eta orain ja materian bete-betean sartuko gara, nature.comeko artikulu bat izortze, nik lerrogure irakurriko dut, ze hortik aurrera, oraingoz behintzat, gauza gutxi batu ditzazket edo aportatu ditzaket eztabaida honetan. Adimen artifizialaren bitartez, bakteriok akabatu aldituzten, bakteriofagoen genomak diseinatu dituzte. Toma. Bai. Bueno, bakteriofagoa zer dan, badakigu, ez? Beste noiz baititz egin dugu hortaz. Virusak, bakterioak akatzeko infektatzen dituzte eta akatzeko gaitasuna dakatenak. Bueno, artikulu bat publikatu dute, oraindik ez dago aldizkare batean, errepositorio batean dago, bioarkaifen, eta bueno, saiatu naiz, artikulu horretan dagoen informazioa ateratzen, zenik onartu behar dut adimen artifizialean adituaz nazela, bai? Baina, bueno, azalduko dizuet talik eta hoberen. Kontua da, adimen artifizialan bitarte sortu dituztela hizkuntz genomikoaren ereduak, bai? Eta hizkuntz genomikoaren eredu horiekin gaitasuna daukate, sistema biologikoak sortzeko, edo sistema biologikoak sortzeko beharrezkoak diren sekuentzia genomikoak sortzeko, bai? Eta orduan, kasu honetan, beraien helburua zen, bakteriofagoak sortu, bai? Bakteria konkretu batzuk, adibidez, erresistenteak izan daitezkenak, gaur egun existitzen diren bakteriofagoekiko sortzeko, hiltzeko barkatu. Orduan, bereek saiatzen dira EBO bat eta EBO bi deitzen diren eredu batzuekin, hor sartzen dituzte gaur egun existitzen diren bakteriofago pila batzuen genomak, eta entrenatzen dute adimen artifizial hori. Eta eskatzen diote arkitektura genetiko errealistak dituzten bakteriofagoak sortzea, eta gainera tropismo konkretua daukatenak. Tropismoa da, virus batek zelula konkretu batekiko daukan espezifikotasuna. Eta orduan kasu honetan eskatzen diote E. coli bakterioaren kontrako infekzioa egaratu ahal izatea nolabait. Orduan horrekin lortu dituzte bakteriofago ezberdinen genomak eta ikusi dute bakteriofago horiek biableak direla, sortu daitezkena. Eta gainera gaitasuna daukatela, beste bakteriofagoekiko erresistenteak diren bakterioak akatzeko. Orduan, izan daitekena oso interesgarria, terapia konkretu batzuentzako, ez? Badakizue bakterioen erresistentzien aurkako terapiak sortu nahi diela, bakteriofago berezia hauek sortuz, printzipioz halko genituzke horiek tratatu nolabait. Kasu honetan, izortze, adimen artifizialaz, unai elordi adituarekin ere hitz egiten dugu hemen bigarren kafean, eta askotan entzun diogu berari, entrenatze hori, ez? Sistema edo entrenatze hori, kasu honetan ere, entrenamentu hori garrantzitsua da egiten den hori fintzen joateko, zehazten joateko? Bai, oso garrantzitsua da, ez? Ezkezke finean, pentsasazu, ni ez naiz aditua, baina zu hor daukazu sare bat, eta sare horreri informazioa eman behar diozu, gero hortik lortu nahi desuna lortu ahal izateko, ez? Orduan, orain sare hori entrenatu dute bakteriofago mota hauek sortzeko, baina segurazki entrenatu daiteke beste motatako virusak sortzeko ere, ez? Eta honek esan nahi dudana da,
horrelako esperimentuak deitu ditzagun ere bere arriskoak badituztela, ez? Kasu honetan, sistema konkretu hau entrenatzeko ez dituzte erabili gizakiak infektatu ditzazketen virusen sekuentziak, baina norbaiteri okurritu alzaio, adibidez Trumperi, mota honetako ereduak, arma biologikoak sortzeko erabiltzea, zerbait esatearren, ez? Orduan hor ere, arazo etiko moralak ere egon daitezke horren atzean. Betiko horrela garapen horretan, teknologiaren erabilera horrek ere sortzen dituen, gatazka moral hoiek. Akaso, izortze Inigo eta Goiuri, egunen batean, aztertu behar dugun beste puntua da, arreta ditu dit, izortzek esan duenean, oraindik ez dago publikatuta, nola esan duzu, badagoela, non dagoela esan duzu izortze, artikulu... Bioarkaiz errepositorioan. Hori da, hor, artikulu bat, ikerketa batetik ateratzen den artikulu batek, publikatu bitartean egiten duen bideo horretaz, prozesu hori ere akaso interesgarria egunen batean izortzerekin lantzeko, ze filtro pasatzen diren edo nola izaten den, akaso izortze izan liteke, ez? Gainera gero eta ohikoa da, nik onartu behar dut nik neukere egiten dudala, orain oso ohikoa da ikertzaileon artean, aldizkaria bidali bitartean, repositorio batean jartzea. Baina, repositorio horretan jartzen desunean, oraindik ez du inork errebisatu, bai? Orduan ez du inolako filtrori pasatzen esan dezagun. Baina, bada modu bat nolabait filtroiek behartzeko, alegia, beste aditu batzuk ikusi eta zurekin feedback hori elkar banatzeko, edo hori da helburua? Bai, hori da helburua. Helburua alde batetik da hori, beste batzuen feedback hori lortzea, aldizkarira bidali orduko, igual gauza batzuko ditu ditzazkezulako, eta baita ere, zuk nahi duzu izan lehenengoa hori publikatzen, eta batzutan aldizkarietara bidali, eta asko tardatzen du publikatzen denera arte. Orduan hor daukazu, eta ja nolabait zure artikuloa zitatu behar dute beste batzuek. Zerbait aipatu genuela Unai Elordirekin, hitzein genuela pixkat ordaintzeaz publikatzeko aldizkari zientifikotan, eta uste dut begiratu genuela, nonbait irakurri genuela, $1.000.000 direla mugitzen direnak urtero kontzeptu honetan. Zientzialariek ordaintzen dutela publikatzeagatik aldizkarietan, eta pixkat argitaletxe eta aldizkari hauen munduan mugitzen dena urtean $1.000.000.000 dela. Bai, da pasada bat, ordaintzen dugu argitaratzeagatik, baina ordaintzen dugu ere artikuluak irakurtzeagatik. Orduan negozio ikaragarria da, eta nik uste dut errepositorio hauek ere horreri aurre egiteko modu bat izan daitezkela, ez? Azkenean irekia dira, edo norke ikusi ditzake, baina arazoa da gaur egun oraindik ere filtroak ez daudela, bertan publikatzen diren artikuluak kalitatezkoa diren ala ez kontrolatzeko. Akaso egunen batean helduko diogu horri ere modu sakonagoan, eta hirugarren gairako, Goiuri, zenbat aldiz gertatu zaizu, eta hemen saioan, edo bestela abesti bat entzun eta egun oso horrekin bueltaka. Burutik ateratzen zaizula. Askotan. Eta gero, nire lagun batek esaten du, guztiz hasieratik bukeraraino abestu behar dut, eta orduan joan egingo zait. Edo beste batek esaten du, abestu beste zerbait, ea aldatzen den behintzat kantua. Askotan gertatzen zait niri bai. Izortze zergatik ezin dugu abesti bat burutik endu? Earworm, edo entzumen zizarea bezala itzuli dudan, fenomenoa dela eta. Da fenomeno bat, melodia bat gure buruan sartzen da, eta beinta berriz melodia hori edo abesti hori errepikatzen dugu eta ezin dugu burutik atera. Eta oso ohikoa da, pertsonen 90% astean behin dauka horrelako egoera bat, bai? Eta 26% egunean behin baino gehiagotan. Gertatzen zaio hau. Barkatu, nik hau txoa iso behar nuen, baina sistemak pixkatorrela traizioa egin dit, konponduko du segituan, uste dut. Listo, horren bai. Izortze esan duzu, 90% astean behin, eta 26% egunean behin. Behin baino gehiagotan. Behin baino gehiagotan. Bai. Gaixuak. Bai. Hora, salte zientifikoa omen dago be, bai. Segurazki neurologoek ni baino eta salduko dute, baina berez bi faktorek eragiten dute. Alde batetik, abestiaren izaera, ez?
izaera kantu azkarra bada, melodia generikoak, ezaguna eta kantatzeko errezak badia, probabilitate gehiagorekin izango dira itsaskorrak, bai? Eta hor artikulu horretan, nik ez nituen ezagutzen abesti hau, ez naiz oso musikazalea, baina Lady Gagaren Bad Romance, izan daiteke bat, eta Melodiren Esa Diva. Zeinena barkatu? Melodirena. Hori da, bai. Barkatu, zuek ala badio zuen nik jarriko dute, oza. Jarri. Que no le pertenecía, se embrujó. Una diva sencilla como un simple mortal. Una diva no pisa a nadie. Hola. Badakizue... Ez, bota. Batean, iruditu zaidala egia da nik melodia ez duela entzun, eta pixkat lehenengo zola etorri zait burura, baina Monika Naranjo eta Amaia Montero Thermomixian sartuko bazenitu? Bai. Hau agertuko zan? Bai. Ados nago. Zuk esango bazenio chat GPT egiazu kantu bat Monika Naranjo eta Amaia Monteroren musika edo ahotsa nahastuta? Hau aterako zan? Ados nago. Bai, hemen artikuluan horrelako musika jarrita gero pixka bat gaiztoa bihurtuta, esango dut, badaude artikuluan zehar lerroburu batzuk izortze, gaztelaraz irakurriko ditut dauden bezala, Las larvas permanecen en la historia. Una metamorfosis hacia lo patológico, eta ja, honena, cómo fumigar y exterminar al parásito. Bueno, hautaketa musikalaren gatik den, edo zergatik, Zer ikusia badakala. Eta hor, ¿cómo exterminar al parásito horretan, zuzen ere goiurik aipatu dituen truko horiek agertzen dira, ez? Abestia osoa entzutearena, ez? Niri atentzioa ditu ditor artikulan agertzen den kontzeptu bat dela seigarnik efektua. Nik ez nuen ezagutzen. Baina seigarnik efektua da errezago gogoratzen dugula bukatu ez duguna tasa, bukatu duguna baino. Orduan, esaten dute, errezagoa dela, lo probableagoa dela, abesti bat itxaskor bilakatzea, bakarrik zati bat entzuten baldin badugu. Osoa entzuten baldin badugu, ez da improbablea. Eta antza, seigarnik efektu hori egon daiteke horren atzean. Ara, honezkero, adimen artifiziala ere entrenatuta egongo da. Zuk eskatzen baldin badiozu melodia pegadizo bat egiteko, berak ja izango ditu, bere parametroak melodia pegadizo bat egiteko, pentsatzen dut. Seguro baietz, seguro. Zuk kantak egiten dituzu horrela ez bukatu, Ez eskatu adimen artifizialari melodia pegadizo bat, Ez. Batzutan egiten ditugu nahi gabe ere, baina bai. Melodia pegadizoak? Bai, batzuk bai, baina bai, ez dakite. Egiten dituzuna zureak izan daitezela, Nik galetu nahi nizuena, zuentzako euskal abestirik baote dago nola itxaskorra dena. Nik badaukat bat buruan, beti etortzen zaidala. Nik ere badaukat bat buruan. Eta gorrotatu egingo naute entzulek, ze uste dut badela buruan sartzen zaizu eta ezin da joan. Bota ba. Olentzero, gaur beran dutu ezkero. Gainera, bakarrik da zati hori. Osa, beste abesti. Olentzero, gaur beran dutu ezkero. Olentzero. Gizuen beste bat oso itxaskorra dena, ez da? Klasikoetan klasikoa. Eta izortzek zein esan bertzuen? Bueno, a ver, arrazoia daukazut horretan segia daumen abestiak, nola, erresagoa dien, asko zitzaskorragoa dien, neri itzulera zetakena, demora guztian ere buruan. Egia da. Zukanatzen ari nazela, edo gauza hori etortzen zai burura. Bai, egia da. Bai. Nik lehen jarri duena nahi gabe beste kanalean sartu dena nere txikitako kantak gozategina ere. Nere txikitako kantak hori ere oso itxaskorra egiten zait. Nornori nork. Bai, edo porru patata. Porru patata bera, gozatik baditu lako. Bai, badauzka bai. Zein gehiago. Asko daude, Izarok ere baditu horrelako batzuk. Paris adibidez, dantzan, behin buruan sartzen zaizula. Oso melodia itxaskor eta polita da.
Hola, errepikakorra dienan ikuste dut batez ere diela buruan. Bai, oida. Zazpien jarria eta horrelako... Baita ere. Ja, pixka bat atzera egin da, baina. Bai, dira, atzo jaso nuen mezu bat eta inauti bidali nion banekilako ilusioa egingo ziola. Bada izotz patinatzaile bat Euken Alberdi, Milango neguko jokoetarako bidean dagoena, nahiko zaila du sailkapen prozesua, eta eran egun lortu zuen Bratislavan munduko Challenger zirkuitoan, denboraldiko lehen frogan parte hartu zuen, eta bertan lehenengoz bere bizitzan eraman zuen euskal kantu bat, eta eraman zuena zen Itxasoa Garaken Zazpieta Euskadiko Orkesta Sinfonikoarena, eta oso arroz zeuden bera, eta haren anaia, nazio artean euskarazko kantu bat entzun zelako, eta arekin dantzatu zuelako, eta emaitza ona lortu zuela, eta denboraldi hasiera, baina oso hunkigarria egin zitzaiela, eta egia esan nik bideoa ikusita ere, alaxe sentitu nuen, eantzuteri daukagu. Jendearen txaloak. Baina uste dut, benetan zentzu hartzen zaiolani ikusita, Euken Alberdi dantzan einaute lorritaren, eta Zazpiren kantu honen gainetik, baina bai oso politi izan zen, eta, Itxasoa Garakera ere, bada kantu itxaskorra. Nik esango dizu gauza bat, uda hontan tatuaje bat egin dut abesti horretan oinarrituta. Txin, honen jolasa daukagu. Asmatu behar dugu, ze tatuatu duen Izortze Santinek. Hori oso zaila da. Ez, hau asmatu egingo dugu. Izortze barkatu honekin ez dugu esan nahi, previsiblea zarenik etorrelako ez ere, baina aber asmatzen dugun, zein izan den zure tatuaje, pistat eman behar diguzu, zenbat hitz tatuatu dituzun? Ez dut hitz bakar bat ere tatuatu. Ez duzu hitzik tatuatu. Ezin dugu jolastu ja. Oso doinigoa. Zure jolastu. Saiatu zara. Orduan saiatu egingo naiz. A ver, sí. Okera bat da. Ebeiruko, Hortzimuga bat sutan. Ez da. Ez. Gare, zuek ez da saiatuko? Eske mila goz izan daiteke, nik adibidez badaukat ibilbediren abesti bati buruzko tatuaje bat, eta ez da hitzik ateratzen, eta ez da marrazki bat. Eske tatuatzailea artista dira, orduan zuk ematen diozu abestia, eta beraiek egiten dutena irutena, orduan saia da. Baina, hola parte garrantzitsuena da begi bat, malko bat ateratzen saiola, eta itxaso bat egiten da olatuekin. Hori izan nire igarri bukera. Izargorri bat, eta oso polita. Bueno, Donald Trump, pepinilloak, musika, euskal kantu melodiak, eta tatuajeak ez dago gaizki, urteko lehendabiziko zientzia saiorako. Ez dago bat ere gaizki. Izortze Santin Gomez, mila esker, eta izango, arazte batzutan berriz ere. Bai, ondo segi, zaindu. Adio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021eko otsaiaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuak ekin. Tolosan, 611-4 Naiz irratia. Aulen kontra izeneko kantu horrekin. Kontrola barkatu. Ondo izurela naiker. Asi zara? Aspaldi ez duela esaldi hori entzuten. Pertsona hona naiz. Endabiziko kantu honetan, Aulen kontrola honetan, entzuten da gitarran flangerrazo bat. Feiserra. Feiserra da? Bai, ez duzu ondo egin zure lana. Bera gustatzen zait. Hemen ikasi egiten dugu. Zein da flangerraren eta feiserraren arteko desberdintasuna? Nik feiserra dutela. Oso antzekoa. Bai, efektu antzekoa dire, baina, bai, ez dakit
dakit zehazki zein den, bai, ze badut inguruan lagun frikiren bat, Xabiron izena duena, eta Xabiroi. Ordunen ere, jotze duna, tardezka, ordunen jot, bai, monok ezin duenean Xabino etortzen da. Eta berak esango, erantzungo lizuke zer den, baino nik. Bestela YouTubeen Ego Amerikarren batek ziur nago erantzuna dakala horretarako. Sakonegiak dira Euskal Entzule medioa ulertzeko, orduan, bueno, jarri lerropare bat eta listo. Medioak. Ez, da. Ergatiboa. Egia da. Bai, barkatu. Jode, ez dut Euskarako. Gauza bat aitortu Gauza bat aitortu bat. Claro, Bizkaian izan nintzen bizitzen eta horrek ez du balio. Gauza bat aitortuko ez dut. Iaz, gazteako C2 maila eskuratu nuen eta... Gazteako? Gazteleakoa. Gazteako. Gazteako C2 maila eskuratu nuen eta euskarakoa ez. Hortaz, oaingoz, euskarakoa lortu arte puto español de mierda. Naiz irratian hitz egiteko entzun egiten dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Segituan egingo dugu aurrera gai gehiagoren bila, eta gainera Julenek oso buruan izan duen gai batekin lortu du entrevista eder bat, eta laizter izango dugu gurekin hausi angulo, marrualdiaren edo Gorbeiako orroaldiaren inguruan aritzeko, baina gurean askotan izan direlako eta komunikatu bat atera dutelako, iruditzen zaigu ere honen berri emateak baduela bere tokia gaurko bigarren kafe honetan. Harrikada jaialdiaren inguruan aritu gara zuekin behin baina gehiagotan, azkenekoz gainera duela ezain beste, iraia hasieran izan zen gurekin Laura Legido, Harrika kolektiboko kidea. Bueno, udaran Harrika kolektiboko kideek antolatzen dute Harrika festival hori, teknoa ardatz hartuta, izarra aldeko naturgunean egiten dute festival hori, eta nolabait hegemonia kultural eta identitarioak nagusi diren egunotan, nolabait protagonismo ematen die Harrikada festivalak musika industrian historikoki baztertuak izan diren emakume, pertsona trans, ez bitar, eta orokorrean queer direnei, ez nolabait programazioan artista hauei lehen espena edo prioritatea emanez. Eta nolabait egiturazko diskriminazio sistemei ere aurre eginez. Askotan izan ditugu gurekin, beraien kide ezberdinak, eta, bueno, uste dute, interesgarria izan dela, beti ere beraiekin izan ditugun ekarpen eta solasaldi horiek, baina jakinarazi dute alako, bueno, stand-by bat edo behar dutela. Eta komunikatua bera ere, uste dut irakurtzeko modukoa dela. Gero norberak ikusiko du bizi dugun kontekstu eta helen ere aipatu ditugun gaiekin lotuta edo dagoen edo ez dagoen, baina alaxe diote. Feminismoek eta zaintza zein harremantzeko eren ikuspuntu politikoek egiten dugun guztia zeharkatzen dute. Horregatik uste dugunea iritsi zaigula denbora bat hartu eta barnera begiratzeko. Gure printzipioei irmo heldu nahi diegu eta hortaz, urte amaierar arte atxeden bat hartzea erabaki dugu. Eten hau hausnartzeko, egiturra berera ikitzeko eta gure prozesu kolektiboak indartzeko erabili nahi dugu. Horrela bueltatzen garenean argitasun, koherentzia eta indar handiago zitzuliko gara. Eta diote, mila esker gurekin batera zaudeten hoi, elkarrekin dantza egin eta komunitate honen parte zareten hoi, zuei esker argi dugu zaintza, borroka eta disidentziak festak egiteko modua sostengatzen duten zutabeak direla, eta elkar zainduz elkarri eutxiz eta harreman justuagoak eraikitzen jarraituko dugula. Hauxe Harrika, edo Harrikak kolektiboak kaleratu duen komunikatua, hemendik besarkada bat eurei eta pakea, hausnarketa prozesu honetan murgiltzeko autu hartu duten honetan, etorkizunean ere, bueltan izango badira, eta jakingo dugu berriro haien berri, eta festivala, eta beraien egitasmoen inguruan ere, aritzeko aukera izango dugu hausnarketa horren ostean. Nik badaukat maite dute tokiz kanpoko bat.
tokizkanpo diot, ez delako saioaren hasiera, ordua ez delako. Bai, Maite dut Juleni sartzen zaionean gai bat buruan eta borrokatzen duenean gai hori bigarren kafera ekartzeko. Ba, nik maite dut, jada nortasun berezi bat hartu dutela Julenek jorratzen dituen gaiek, eta ikusten dugunean zerbait, non-bait, ez dakit proiektu berri hau jaio da, edo topaketa hau egin dute ez dakit non, badakigula ze gai diren Julenek lantzeko modukoak. Eta badaudela gai batzuk, eta berezikin maite dut, gai horiek askotan ez dutela batere zerikusirik batak bestearekin. Hau da, ez da Pablorekin musikan gara. Eta orduan, talde hau bidaltzen dizut, edo beste musika talde hau, edo beste abeslari hau. Baina Julenentzat izan daiteke kirolarekin lotura duen proiektu bat, baina baita ere, autobusen lagunen elkartea, adibidez. Julenentzako izan daitezke, Harrika Festivala orain txaipatu dugun hau, izan daiteke autobusen lagunen elkartea, oraindik topatzen dituan bakoitzean agurtzen gaituzte maitasun batekin. Mendi pasatzen da, askotan. Hemen pasatzen da, beste Donostian ere topatu dut, edo beste edozintokitan, eta... Bide batez esango dugu, oraindik autobusarentzako paoilu bila da biltzala. Beraz, norbaitek paoilu baldin badauka horrela 12 metroko autobus basartzeko adinakoa, eskertuko dute. Eta Julenen gai bat izan daiteke, goiuri, nortasun azpimarratzen ari ginen, nortasun horretan, Gorbeiako horroaldia. Noski. Ona sartu zen, lortu behar du norbait, Gorbeiako horroaldiaren inguruan hitz egingo diguna. Eta zer egin du, lortu. Entzuleok, hausi angulorekin egingo ditu urrengo minutuek. Uda amaiera garai berezia izaten da Gorbeialdean. Horroaldia bezala ezagutzen den garaia izaten da eta oreinen ugalketa garaian harrek egiten dituzten horroetatik hartu du izena. Horroaldia hainbat astez luzatzen da eta garai horretan oso mugatua eta kasu askotan debekatua izaten da Gorbeialderako sarbidea animaliei aparteko aztoramendurik ez eragiteko. Dena den interesa dutenek izan dute ikuskizuna modu kontrolatuan ikusteko aukera antolatzen diren bisita gidatuen bidez. Horroaldi garai betean gauden honetan, aipatu dugun hori guztia hobeto ulertzea albidetuko digun norbaiten gana jo dugu eta Arabako Parke Naturaletako teknikari den Hausi Angulok azalduko dizkigutenok ulertzeko moduan horroaldiaren nondik norakoak. Egunon eta ongi etorri Hausi. Kaixo, egunon, eskerrik asko. Zer moduz gara? Ondo, hementxe ja marrualdian bete-betean sartuta, baina ondo, ja lehenengoko tsunamia pasata, baina orain disfrutatzen. Ederki, hausia aipatu dugu, horroaldia, marrualdi ere deitu diozuna, oreinek aipatu ditugu, Gorbeialdea, guk azaltzen hasita, ziur aski jendeak ez du ondo ulertuko, beraz, zuri eskatuko dizugu azaltzeko, zer da horroaldia? Bai, horroaldia edo marrualdia bi eratara esan daiteke, eta, lehen aipatu zuen moduan, oreinaren araldia edo ugalketa aroa da, eta oreinarrek egiten duten soinua ere da horroa edo horroaldia. Soinu horrek markatzen duen garaia. Eta, aipatu zuen moduan bebai, udaren bukaeran ematen da, udazkeneko ekinozioarekin koinziditzen du, udazkena datorrenean, irailaren hasieran izaten da horroaldia, eta gutxi gora bera urtero mantentzen da egun berdinetan, igual aldatu daiteke apurtxo bat, baina ia urtero egun berdinetan da, eta iraileko hasieratik urriaren hasierara arte irauten du, 5 aste gutxi gora bera. Hausi, ez dakit Gorbeialdeko marrualdia da horla ezagunena edo dena, ez dakit Gorbeialdera bakarri mugatzen den zerbait da edo leku gehiagotan ere ikusi alda? Hainbat lekutan ikus daiteke, egia esan, berez, orain populazio egonkorrak dituzten eremuetan eman ohi da. Adibidez, oso gertu daukagun beste referentzia bat, da Gasteizeko Salburuako egunetan ematen dena. Hori gainera oso gertu dago, edozein pertsona hurbildu daiteke irisgarria delako, eta bertan ere ematen da marrualdia. Kuriositate moduan, Gorbeiakoa Salburuarekin baino apurtxo bat aurreratuago dago, klima ezberdintasun apur bat
dago, eta Gasteizeko oreinak beste subespezie bat dira, segunetara moldatuta daudenak, eta beranduago egiten dute orroaldia. Baina bestela ere, gertu badauzkagu beste adibide batzuk. Adibidez, Nafarroan, Aizkoako baiaran, Irati basoen inguruan ere entzuten dira oreinen orroak, edo bestela Kantabriako Ason baiaran, Gorbeiaren oso antzekoa den paisaia daukana, bertan ere ikus daiteke, beraz, aukera asko daude. Hauxi, ez dakite, oreinek orro edo marruien bidez, zer da lortu nahi dutena, ez dakit zerbait jerarkikoa den, edo zein da orroa egite horren arrazoia, zer da horren atzean? Bai, jerarkia moduko bat dela esan dezakegu, baina, orein populazio osoak parte hartzen du marrualdi edo orroaldi garai honetan. Emeek bai, emeak eta harrek betetzen dute prozesua edo errituala. Eta, urtean zehar, orein harrak eta emeak bananduta egoten dira haien artean, eta gero garai honetan elkartzen dira guk definitzen dugun marrualdi sektore horretan. Normal, hau ikasitako zerbait izan da, ikerketak egin ditugu, eta ikusi dugu normalean leku antzekoetan elkartzen direla, eta, momentu horretan, leku horretan elkartzen direnean, arrelduek desplazatzen dituzte kumeak edo gazteenak direnak, eta haien artean erakustaldi hau egiten dute, ezta? Haien artean elkarrizketa moduko bat ematen da, eta horro egiten dute haien artean, eta, horietako bat, baztertu egiten da gehienetan, baina gerta daiteke bai, ez baztertzea eta jarraitzea horretan, eta borroka moduko bat ematea, ezta? Oso famatuak diren haien arteko talka horiek adarrekin, eta, honen helburua da, emeak arroiengan fijatzea, eta haiek aukeratzen dute zeharrek estaliko dituzten emeak. Eta modu honetan, hautespen naturala deitzen den, termino zientifiko hau ematen da, ezta? Hobeto moldatuta dagoena inguruari edo indartsuena dena izango da ugalduko dena eta ondorengoak izango dituena. Beraz, hasieran aipatu dugun bezala hori jerarkiatik ere, badu orroaldiak edo marrualdiak, askotan aipatzen da, hausi, eta irakurri dugu ez, orroaldiaren inguruan, pixka bat, informatzen aritu garenean, lasaitasuna behar dutela oreinek garai honetan, zergatik behar dute lasaitasun hori? Oreinak azken finean baso inguruetara moldatuta daude, eta, denok ezagutzen ditugu basoen, ez dakite nolakoa den giro hori, ez da oso lasaia, oso geldia, eta, azkenean, guk eragindako zaratek, adibidez ibilgailuenak, edo argiak erabiltzen baditugu, gure arteko elkarrizketak, edo gure presentziak bai, animaliak usatu aldituzte, eta ugalketa hori eragotzi. Eta, kuriositate moduan kontatu nahi nizuen datu bat oso kuriosoa dena, hemen araldia oso ordu gutxi irauten du, 12 edo 18 ordu artean. Orduan oso denbora tarte gutxian lortu behar dute estalketa hori gertatzea. Bestela, beste 18 egun itxaron behar da emeak araldian sartzeko, eta, gero neguko edo udazken barruko klima askoz gogorragoa da eta kumeak mantentzea zaila. Orduan, horregatik da hain sentikorra eta, horregatik babesten saiatzen gara. Eta ez dakit aipatu dugu, mugatua izaten dela, garai honetan Gorbei alderako sarbide hori, animalien lasaitasun hori eta bermatze aldera, ez dakit, garai honetan animaliak bereziki oldarkorrak izan daitezke gizakiaren presentziaren aurrean? Egia da, haientzat oso momentu, ez dakit, sentikorra dela, ez dakit, energia handia jartzen dute ugalketa burutual izateko. Orduan, bereziki, ez dakit nola esan, urduri egon daitezke animaliak edo adi. Orduan, guk jartzen ditugun edo zehazten ditugun muga hauek foru aginduaren bitartez, alde batetik bilatzen dute animaliaren populazioa babestea, baina bestetik ere
gizakion segurtasuna mantentzea. Helburu bikoitza dauka, ezta? Modu horretan bermatzen dugu populazioak ugalketa bere moduan egin ahal izatea eta guk ere sustorik ez izatea. Eta horregatik adibidez, igual deigarriena den edo garrantzitsuena den neurri bat izaten da hori bide nagusietatik ezin dela irten garai honetan Arabako isurialdean. Horrelakoetan askotan zerbaiten debekua jartzen denean, kuriositate hutsez hausi dei efektu ere eragiten da. Ez dakit zentzu horretan jartzen dituzuen muga horiek jendeak ondo respetatzen ditu? Bai, nik uste dut, orokorrean jendeak gero eta barneratuago daukala garai honetan murrizketa batzuk daudela gorbeian, eta jendeak espero du marrualdia eta badakite, garai honetan zerbait ezberdin badagoela. Egia da, batzutan gertatzen dela, igual jendeak badauzkala errutina batzuk eta errutina horiek aldatzea garai jakin batean, batzutan zaila da. Eta horretarako lankideek lan handia egin behar dute eta presentzia daukate parkean apur bat informazioa emateko. Ze batzutan gerta daiteke ere urrutiagotik etortzea norbait eta ez ezagutzea neurri hauek. Eta guk ere esfortzu handia egiten dugu parkean seinalizazio egokia egiten eta informazioa ematen eta zergatia saltzen. Ez dela debeku bat debekatzeagatik, baizik eta populazioa mantendu dadin eta egun batzuk direla neurri hauek bete behar ditugun garaia. Hori da, oraindik ere, uda maiera udazken hasiera garai polita izaten da, mendira joateko, baina udazkenak oraindik ere, irudi ederrak utziko dizkigu mendialdean, eta oraindik ere, behin marrualdia amaituta ere izango da, lasai ederrean, gorbeialdean ibiltzeko aukera. Zentzu horretan, hausi, aipatu dugu sarreran ere, bisitak ere antolatzen direla, aurtengoa jada aurreratuta doa, batzuk egingo ziren, zer moduz doaz, aurtengo bisita horiek? Bai, pasaren asteburuan izan ziren ja azkenekoak, urtero 4 bisita antolatzen ditugu, ostiral eta larun batean marrualdi garaian, eta, oso ondo doaz, jende askok interesa aurkezten du, eta jende askok ematen du izena, eta horregatik zozketa bidez esleitu behar ditugu lekuak. Baina, bisita oso interesgarria da, eta berezia nire ustez, iluntzean egiten da mendibilbide bat, eta, aukera polita da, oreinen, biologia edo ulertzeko, gorbeiako nondik norakoak ere ezagutzeko, gidari batek edo dinamizatzaile batek egiten du bisita, lankidekin batera, eta, ekintza polita da, eta oso ikusgarria, orduan, jende asko erakusten digu interesa. Gauza ederra da, hausi dena esaten hasita, zozketa bidez esleitu behar izatea, horrek esan nahi du, jendeak erantzununa ematen diola, zentzu horretan, erraz lortzen duzue oreka, hau da esan dugu, jendeari irakustea da zer egiten den eta nola den horroaldi hori ederra da, baina aldi beran esan dugu, lasaitasun hori ere animalintzat bermatu behar dela, erraz lortzen duzue oreka hori? Bai, kontua, dinamizatzaileak eta lankidek, neurriak zeintzuk diren eta ez dakit jokabide onak edo gomendioak zeintzuk diren azaltzen zaizkie eta zergatik hartzen ditugun gomendio horiek. Eta, igual bizita hauen berezitasuna hori silpean edo AOPK hitz egin behar dela, saiatu behar garela gure presentzia alik eta gutxien nabaritzen, eta horregatik ere talde txikietan egiten dira, eta mugatua da. Guri pena ematen digu, ikusten dugulako urtero jende askori interesatzen zaiola eta ekintza polita dela, baina gu ere tarteko neurri bat topatu behar dugula fenomenoa edo errespetatu dadin. Uste dugu oreka lortzen dugula nolabait. Zalantzari gabe. Hausiz, hasieran aipatu duzu, nolabait ere ikerketak egin izan dituzuela eta egiten jarraitzen duzuela. Ez dakit, marrualdian zehar egiten diren, orain egiten zaizkien jarraipen, jasotzen diren datuak, pentsatzen dut, bilakaera bat erakutsiko dutela eta informazio hori ere zuentzat interesgarria izango dela, ez? Orainen jokabideen inguruan gehiago ikasteko.
Bai, urtero Arabako isurialdean urtero egiten du jarraipen bat. Eta, bueno, ikusten da, batez be ikusten dena edo bilatzen dena zenbakiak. Zenbat oreinen populazioak zenbat ale dauzkan, eta egitura. Ar gehiago dauden, eme gehiago, zenbat kume, eta, modu horretan ikus dezakegu, oreka mantentzen den, hemen eta arren artekoa, eta zenbakietan, populazioan orokorrean, goraka daukan edo beranzko joera. Eta, gero datu horiek ikusita, ez dakit, hipotesiak edo arrazoiak bilatzen saiatzen gara, urteroko edo urrengo urteko neurriak purtso bat gehiago fintzeko. Eta gaur egungo oreinen populazioaren inguruan, ze balorezio ingo zenuke, zer nolako egoera da gaur egun? Azkeneko urteetan ikusi dugu Gorbeiako oreinen populazioak beranzko joera izan duela, baina, adituek esaten digute momentuz balio normaletan gabiltzala. Kontua da, populazio, animalia, edozein animalien populazioek fluktuazio naturalak izaten dituztela, garai batzuetan ez dakit klimatologiagatik, gaixotasunengatik, edo batzuetan ere, segun noiz izan den marrualdia, garai ona izan den, edo hotza, edo, ale gehiago erreklutatu ahal izan dituzte eta gorakoak izaten dituzte, edo beste batzuetan berakadak, eta kasu honetan berakada horren batean gaude. Eta, baina momentuz balio normaletan gaudenez, lasai gabiltza, adi ere, ea zelan doan aurtengo marrualdia ikusteko, eta, ikusi behar ditugu oraindik ze emaitza lortzen ditugun aurtengo ikerketa horretan. Eta pentsatzen dut, aurten, lortzen diren, ikerketetan lortzen diren emaitza horiek, datu horiek, horien interpretazio bat egin beharko dela, eta gero, urtean zehar, urrengo marrualdira bitartean, populazio hori alik eta modurik horrek hartuenean mantendu, eta esaten duzuna batez ere murriztu ez dadin, jasotzen dituzuen datu horien araberako neurriak aplikatuko dituzuela urtean zehar. Bai, hori da. Eta ez dakit, zerbait berezia dabe azkenean oreinak animalia sinergetikoak dira, gero eizatzen dira. Eta ikerketa honen bitartez, ikusi daiteke, zenbat ale eta horien artean zenbat ar eta zenbat eme eizatu behar diren, populazioak zenbaki egokietan mantentzeko eta modu osasuntsuan. Ze adinetakoak izan behar diren, eta, hori, oreka hori bilatu dezagun. Eta ondoren, urrengo urtera begira, segun zela ondoan aurtengo marrualdia, ez dakite, bizitarien jokabideak, argazkilariak baimenak eskatzen dituztenean ondo bete diren, edo, saiatzen gara alik eta informazio gehien biltzen urrengo urterako preste egoteko eta berrikuntzak sartzeko behar izatekotan. Eta bukatzeko hausi, galdera txoa dugu, bukaerarako, zuk askotan ikusiko zenuen ohituta egongo zara marrualdira, ez dakit bat ohitzen da edo ikusten duen bakoitzen beti eragiten du horrela sentsazio berezi bat, zirrara moduko bat. Bai, guk ere igual lankideok bomba handia ematen diogu klaro, badakigu garai potentea dela guretzat, lanaren aldetik, eta, klaro, guretzat oso zirraragarria da lehenengo oreinak entzuten hasten garenean, adibidez prestakuntzak egiten ditugunean, eta urrutitik jatzuten denean, ez da, sentsazio berezia esategu badatorrela, eta, garai polita da bizitzeko, eta, fenomeno natural bat posten gaituena hemen Gorbeian gurekin izatea. Orduan, pozik gaude. Hauxe Angulo, eskerrik asko, benetan, gaurkoan bigarren kafea, marrualdiari buruzko xetasun guzti hauek azaltzeagatik, esan dugu, azken txampan dagoela aurtengoa, baina, oraindik ere, alduzuen neurrian gozatu marrualdiaz, eta aurrera begira ere, beste egin bat gairen inguruan, izango dugu elkarren berri. Mila esker? Mila esker zuei. Zara, isirik
Eta guk hementxe, Anariren kantu honekin egingo ditugu hurrengo minutuak bigarren kafean. Zure aurrekari penalak diskotik, 10 urte betetzen dituen diskontatik, Oreinak kantuarekin. Egiten diozunetan jarraitzen zaituen horren artean bizi zera bidertzeko seinaletan bizi diren orain hoien Goizeko 11:40 eta segituan azken minutuetan oraindik zuekin hemen jolasean ariko gara, baina Anari gozatzen irutzen nahi zaituzte guntzule. Jarraitzen zaituen horren artean bizi zera bidertzeko seinaletan bizi diren orain hoien antzera beraien bizitzatik bengo salto egitera ausartzen ez direla denborarekin oraindik ez zura bihurtu zen honezkero ezartutako erabaki gabeko erabakiz isilean desagertzen diren espezioien antzera itzaltzen ari zera berak horrika eta zu berri zoinez minik egiten ez duten zauri oiek marraztu dizkizuten parentesien artean bizi zera mapazar bat zera eta zure basotan barna Oreinek ies batetik bestera kotxeko argien artean eta zuk zeure burua behin nola rapatu zenuen oina zeuna ospatzen orgasmoek darraiken kristura Julen, lokatz pixka gehiago zen diazu sartzen gaur. Ja. Lokatzetan pixka gehiago sartzen Zerko saldo duzu gaur? Leporaino sartu zara eta orain ja... Ez da egit kolakaua pixkate lokaztu egin zaidan, edo? Esan bota. Badakizue. Entzun, Euskadi, Euskaldun. Lo de Ayuso es un pim pam pum, que es lo que vino a decir, que es lo que se decía antaño, me parece altamente itzultzaien eguna da, iraiako 30. Sí. Eta laguntza behar du Ayusok. Hemen, a ber, uste dut, hau oso gainetik pasa dugun zerbait dela. Azteko, nondik ateratzen da Pradalesen tonoa? Ayuso, entzun, Euskadi, Euskaldun. Entzun. Euskadi. Foronda, nameketakoa eta lasai alderdi egun. Ojo, hemen, akaso Errioxar mugak zerikusia dauka? Ez dakit. Ez dakizu. Asko esatea litzatekin, noski. Ayuso. Pim pam pum, que es lo que vino a decir, que es lo que se decía antaño, me parece altamente preocupante. Y esto es socio del gobierno también. Las amenazas, ¿no? El Etxuna Ayuso que te estamos siguiendo. Nire hor, iguina ematen dit, emakume honek, gauza garbi esaten hasita, baina hor momentu batean egiten du, Ayuso entzun esaten dut, eta geldialditxo bat segundu erdi bateko, eta ni uste dut, pentsatzen ari dela, esango dut. Pinpanpunaren esango dut. Pradales bera edo Ayuso bera? Ayuso bera. Esango dut, pinpanpunea esan ez bezala, ze kristo ordea, nik hemen nahi duna esan eta sinistu ingo didate, beraz, ikaragarria da, osea. Pradalesek esan du gaitzesgarria eta onartezina dela Ayusok bere hitzak manipulatu izana,
Eta ez dela trampa horretan eroriko provokazioa gora bera. Eitzu baino, hemen gertatzen gauza bat, ezta? Pradalesek jartzen duela ohikoa ez den txaketa bat. Ez dugu ikusi... Hori da, hooligan puntu bat ateratzen du. Bai. Eta kaso, talka egiten du, ez dakit, bere gobernukide den bingen zupiriaren jarrera zibikoen eskakizun horrekin, ezta? Nunbait, bueltako... Palestinaren aldeko eta Israelen aurkako manifestariaiek jarrera intzibikoak izan zituzten, ez? Eta bada, aldarrikapen bat, nik gaitzetsi dudana, eta erabat iguingarri iruditzen zaidana, baina PNV-ren jarrera ez gaitezen flekilloa milimetro bakar batean ere mugitzen hasi. Horretan, koherente izan zitekeena, ez? Hemen, aldarrikapenak bai, baina xerlekuan eserita eta inorre astoratu gabe. Eta, ninguran hitz egin dugu, eta noski aldarrikapenek, eta borrokak behar du beste espazio bat, eta Emiliako giroak utzi du kanpo oraintxe Israel taldea Italian izan diren protestengatik zerbait piztu zelako non eta Nafarroan eta batez ere Bilbon, ez? Niretzat beste gauza larriago bat dago hemen. Pin-pampun eta entzun eta horrek eduki dezaken grazia puntuaz aratago. Ayusok esaten duela, estos son socios del gobierno, PNV eta PP, inoiz sozio izan ez balira bezala. Hemen aipatzen du ez? Euskal Herrikoen bat udale herritan oraindik badira. Bueno, eta, hemen badago historiko bat, eta hemen egon dira, ez dakite, eta ez nahi sartuko Aznar eta Arzaius aipatzera, baina badaude hemen akordio asko, eta Ayusok esatea, ez, hauek dira, nola, PSOE-ren lagunak, eta... Gehiago joan nahi nuen, ez, hain zibiko eta hain elegante eta hain immakulatu eta askotan, gaitasun hori duen alderri batek, Eusko Alderdi Jeltzaleak dutxa batean sartu eta lehorrik ateratzeko duen alderri batek, ez ote dituen formak pixka bat galdu eta zer dagoen juliganismo horretan eta Pradalesen hitz horietan. Hori da pixkat nolabait hausnartu nahi nuena. Juliganismoa beti egon da horre. Ortuzarrek esaten zuenean orain ezkerra beltzalea que antes eran de Mani y ahora de Armani. Horrene jarrera juliganista dagoen. Euskaldun! Barke jazu, baino, surrealismoaren gorazarre honek uste dut gainditzen duela edozein aurrikuspen eta edozein artearik eta ere. Dalik esan zuen Mexiko etzuela jasaten bere obra baino surrealista guazelako, baina hori da etzuelako Pradales ikusi Ayusorekin hemen ez da baidan. Entzuleo, hause gure azken minututako hausnarketa, Ayuso entzun eta pinpampun eta bestelakoak, amatxo maitia, amaika ikusteko jaioak gabiltzara. Julen Goikotxe Arbegozo, datorren aster arte. Ondo bili. Goiure Zeizarandia, bier arte. Bier arte. Zuek entzuleok plazar baduzu egu 11:00 hemen izango gara orain informazioaren txanda, hementxe, naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.